nik 15 urte edo izan dituenean, gure baserriaren inguruan, 3 etxe dira, bidearen alde batera eta bat gurea beste alderdian. Eta horietako bat kamineru etxea zen. Eta kamineru etxera, hasikeran, ni txikian nintzenean kamineru etxean euskaldunak ziren gure lagunak, etxeko bat eta bestean. Aiite jubilatu zenean kaminerutza itxi zuenetik gerora kanpotarrak etorten hasi ziren horra. Eta guk, ara etortzen ziranak eta han jaioten ziren umeak euskaldundu egiten genituen. Ze praktikamente euskeraz hitzen geten genien da. Gure soak erdalduna, baina umeak euskeraz ikasten zuten gehienak. Eta nik gogoratzen dut, nik etxean eukin dituela fantak ataratakonako liburuzka batzuk, euskerazko metodo ezagutzen bazen dituen. Eta erabiltzen dituela arerik klaseak emateko. Beraz, nahiko txikitatik komprometido nintzen euskeraren hizkuntzaren mundu horrekin.